bueno, batiz bada, rebindikatzea gure posturia, ze egoeratan gaude zen, gure enpresan, 6 hilabete kumplitzea guazela, greba ekin ginenetik gen, eta gaurko nien, bondikan, soluziuko irtenbide batzuen nahi ditugula, eta adosten, batiz bat hoxe. Erreforma laborala ez dizegoela aplikau. Hemen, euskaldun noi, euskal politiko jator hauek. Bueno, gu Zeromarreko langilea gara, 24 egun daramatzagu greban, eta hemen gaude, zeren egungo egoera jaso ezina dalako. Osa, langile bezala, eta beste langile askorekin ikusten dugu politikak aldatu behar direla. Aldatu behar direla, baina oinarriz. Eta bueno, etorri gena honera, protesta bat egitea. Usten dugu etorri barra daukagula, badakizue usten dut zeharazo daukagun K fabrikan, eta ere bat plantatu digute, eta guk esaten digu enpresari, ez dala beharrezkoa ere hori, baditugula alternatibak, kendu dezala erea, eta sari gaitezela denok, komitearekin eseri dezala, eta eman dezagun soluzio bat, ere hori kentzeko, eta horrelako gauzak gertatu ez dedin berriro. Etorri gara, 21 autobus basainik eta 3 irundik. Azkenean 24 autobus, 1000 bat. Legebiltzarraren barruan esan berri dudanez, gure konpromiso irmoa da krisi ekonomiko honen aurrean soluzioak erantzunak ematea. Horregatik etorri nahi izan dugu hona kalera, langilei esatera, barruan gaudela hain zuzen ere helburu horrekin, soluzioak ematea kanpoan dauden arazoei. Eta gure elkartasun osoa, gure alegina, gure lana joango dala zalantzari gabe hildo horren bidean. Hau da, instituzioetan egon, erakundetan egon, baina irtenbide zehatzak eta zuzenak emateko kalean dagoen arazoari.